Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongietorriak azken programa, denboraldiko azken programara. Hemen gaude, Kondestablen berri freskoekin, pixka bat perarekin bukatzera goazelako, baina irrikitan programa hau, vamos, por todo lo alto egiteko. Ale ba, Daniel eta Maier falta dira, ezta? Ale, bikote, aurrera! Jarri dugu guk musika. Azkeniko programa! Kado, bien. Bai, bukatu da, amaierara, iritsi gara. Bai, lehenengo demoraldiaren, amaierara, heldu gara, sudur gorrein. Ta ni nau hasi ginen moduan, kristo bat egin jo. Ta ni elaneaz kokoteraino, porque beti gaur gaz astelenean, eta duela, daramatzagu bi astelenetan grabatzen. Ta ni bete zite dut, porque beti jate ditut bidonus gigante, como altzeko animoa, eta bete zite dut, gaur ez ditut bihar izango. Gaur baneike, ni bakarrik, azukrian injekzinua gabe. Eta gaur heldu binaz lan eta zite dut, behar dut. Bakarrik postasuna pixkatez sentitzeko. Insuflatzeko, sortu ditut nire algola. Eski bestela ezin dut, astelenak latzak izaten ari dira, azken denboraldia honetan. Ez zaude ados, Maider. Ez zaude ados, Maider. Ai, Maider gaixoa. Pitxu marra bat hartzen, baina salduko igual lan orduetan. Polizia bezala lan orduetan ez dute. Plaka eta pistola gainean daukagun bitartean, ezin daukau. Marrarik hartu orduan, pixkando kartua eta tristenago. Amaitzen delako programa. Hori da. Eta bizitza pixkat zaila delako, pero txiki. Bai, ez nire bizitza da precioso, maravilloso. Zuena kakabat badakit. Hori da. Nirea oso polita da, baina gaur daukat eguntza. Maidertxu, efemerideak ekarri dituzu gaur edo ez? Bai, begira, kontatuko izan. Venga, ba, dale. Zer gertatu zaidan gaur. Etxeko lan egin dut, baina txakurrak jan ditu, ez. Dauka txakurrak. Gaur gertatutako bai da efemeridea. Bai, gaur gertatu zaidana da goizeko efemeridea. Hoixe da. Oso estresatuan nabil, eta etxeko lan egin arren, nire katuak jagan du, ez. Utzi dut etxe. Zenbat animali. Asko. Nire nobixuak jan dago. Utzi dutu dela etxean. Baina, nola etxeko lan beti azken orduan egiten dudan, oroitzen zara. Daukozu fresko, bai. Hori zan trukua eskolan. Ikusten eske ez da nagitasun asunto bat da, prestaketa da dinamika ongi eramateko eta da praktizidade, efizientzia asunto bat. Guztez. No, bai, nire kasuan ere, zerbait egin behar bat badut, eta prestatzen dut pixkat lehenago, gero dago, freskisimo. Nik egiten ditut gauzak denborarekin, egin nuen, programaren organizazioa ez, osteguna noiz egin nuen bidali nuen. Bai, itxasok egiten dut txeko lana, supergoiz. Pues ez nintzen oroitzen, zertaz zigoan programa gaur. Gero ez dakitzu. Eta nimen espertuak, ez gego da. Ez nintzen hain, ez? Antolatzaia izan. Zein da honen moraleja? Utzi den azken ordurako, prokrastinazioa. Vale, hori da nire kontseilua. Gaur da prokrastinazioaren aldeko eguna. Bai, asmatu duzu. Hostia, bai! Imaginatu. Beti asmatzezu zuk nire tontak izak, baina nik zuriak inoiz. Gustoko duzu prokrastinatzea? Gustoko ez, baina ez dira. Bai, ez da gusto asunto bat, da gertatzen da. Hago que gertan. Gustoko duzu... Gauzazke gertan. Gustuko duzu euria, gustoko ala ez, hor dago. Así que ya está. Bai, baina nik ez duzu prokrastinatzaile. Ez badakigu, etxeko lan egiten duzu. No, kostatzen zait pilo bat, frustratzen naiz, en plan... Beti nago gauza askotan, eta beti behar dut, oso agobiatuta nago, baina gero, nagoenen ezakite, 2 ordu ez egin gabeko... Nik ezin dut lan bat serio hartu, ez bada como egun bat lana edo lako zerbait. Osea, baditut hainbat proiektu diela como 2 aste barru, preparau bihot presentazio puta bat, esan bihot gaur. Preparau bihot presentazio puta bat, ez sustiena bixau, porque gonbidatu sustien, como gauza bateat esan sustien, preparau bihot 20 minutuko presentazioa, dio, eta ja nau barruan. Da, 2 aste barru,
Eta gaur, eserinaz, hasi naz, baina eske beti itxen gauza daunon, ez badau ja pistolia nire buruan, en plan, ez badau ja mugan, esertzen naz, itxot, bueno, lan nahi bedot. Itxot, como parrafo terdi ez dut. Gaurko sondo da, noia merendatze. Ya está! Esateo, ezin esforzau, ditxu bihazte. Lasai, eta gero enkongun azkenen gunean. Baina gaur ez. Ezin dut, eski ematen dit. Nire ez, kriston zititzot oso da. Berdin. Eta gaina no, como superarro, en plan, jo, asinaz bihazte lehenau, es que inbio fambinas merienda hartzea. En plan, baina de puta... Posik! Indo parrafo terdi, de puta madre! Bueno, ez bali mazera estresatzen, ose, pues animo. Gaur... Estresatzen gara, eske nortu horretan, eske sabira. Jokat monologoa Madrilen, joaten naizena Madrilera aste honetan, bueno, eta da, adibide bat, baina da beti horrela, bale? Hau ikusten da zuenean... Gero, osongi prestatzen ditut beti... Ez da azkenek orduen. Bueno, eta badaukat, joaten naiz da... Aste azken arratsaldean da ikuskizuna, bale? Eta atzo... Eta astelenean gaude. Atzo ez nintzen sofan eta zanon... Ui, ez dut prestatu lehene Madrilekoa. Bueno, a ber ze ideiak ditudan. Begiratu, menigauken ditut ideiak apuntatuak nire WhatsAppean, ez daukateniko, bai, ez da. Begiratu eta, bueno, hau gustatzen zait, bueno, bai, eta, bueno, ya está. Bueno, ya begiratu dut, pixka bat, honekin gaurka aski. Gero, astelenean ez daukare barik, baina asteartean baditut 2 ordu, orduan 2 orduetan begiratuko, antolatuko ditut ideiak, eta zango jazta antolatu ditut. Eta honi 6 ordu potxetia ikutzen. Eta gero, hori da, esan, ja, osongi dago merendatzera joango nahi. Hombre, no ski bai. Eta, ja, uragunean, nola daukadan, trena, 3 ordu telezatu, trenean prestatuko dut. Wow. Trenak die latzak honetarako, porque beti pentseta zu, trenian ningot, eta gero trenian ezin dozu inazal. Eta gero noz bintzarete, osea, ailegatzen denean ja geisteko ordua, eta ez duzu ez da erdia prestatu. Eplan, hartuko ditut bitxupitu hasi baino lehen. Zugalatzen duzu kontau nabenian hemen gelditu nintzela bainu gela baten sartuta, eta gelditu nintzela eseritaz eta, bueno, bai, ez da, bauda nire bizitza, baula sentitzen da. Bai, Eltzen jat, ja daukot ura hemen da zateot, que sea lo que Dios quiera. Bai. Beti pentsatzen dut, nire lana oso ondo emuten jat, así que urtengoa. Bai. En plan, se supone talentua dauko da, no? Pues ala. Ja, eske nik uste ere, bai, aldotatik usten duela, bueno, prokrastinatzen duela. Dauku metodologia laboral bat oso berdina. Bai, bueno, pues aterako da. Ni oso optimista, konfidatza daukat. Bai, ni ere, ailegatzen bali bada puntu bat non, edo improvisatzea erabakitzen bali badut, bai. Baina de por si zerbait prestatu behar dudanean, gero eta denbora gehiagorekin hobeto. Bai. Baina gero, konprobatzen dut, adibidez orain, gaur, ez nahi zoroitzen zer prestatu nuen. Ja. Eta orduan, bueno... Hori da, geixegi preparatzea. Hori da. Hori da, astelenian, aste osoko janarixa prestatzea moduan, eta gero ostiralean jadau podriruta. Ez da zura bine ezin? Bai. Inaz pixka bat Tupperman, eta batzutan aurkitzea gauza batzuk frigorifikoa ez dut, hau nahi zua da. Bai, baina ni hori. No, goxua da, eta janitxa. Lenguan... Ez da gaizkigon daukagu itura hor usteko, bueno, pues... Gabitz, programa... Ez gare hasi programia bez, baina kontau biot. Lenguan aurkitu nitxun fideo batzuk, eta esan nauen, nik badakitz, dauela WhatsAppian, konversazio bat, non nire pixukidea esatu ez dat. Badau fideo flatera bat frigorifikoan gure bozu jan, eta esoen gura, eta pasau ziren egunak, eta zetot, osea, nik nahi badut, konprobatu nahike honen data, baina ez dut nahi. Asi que usain du nitxuan esaten, sego xuak, jan nitxuan esaten, sego xuak. Zenbat egun ustez itxur pasau zila? Aste bat. Zazpi. Aste bat zazpi. Baina, gozuak zazen! Ja. Bueno, fideoa, ez da, jo que se, ez da... Fideo txobatzu? Bat hilzela. A ver. Makarroiak utzi ditun frigorifiko kanpoan. Bueno, bale, kanpoan. Kanpoan da, beste gauza bat. Ja. Baina pasauz. Eta hil egin zan. Makarrita. Bai, hartzen direlako arrozan eta makarroietan bakteria bat, bai. Kontu zan egin danel. Baina nire zen barruan. Y ya que nos estamos cagando en el guión, badakitzue, badauela tipo bat, das, hainbat kontu Twitterren, diesela janari gordinaren abokatuak. Baina ez krudibaganuak, karniboruak. Ai, amatxo maitia, a ver. No, eta hau ez da como tartar sofistikau bat, Ez marinau. Ez dut, porque... Esan biotepia dalako, baina esan bioko. Gizon batzuk, diesela, itxendabia como este culto a los Australopithecus.
Esaten nobie, gure, totalmente sekta bat, esaten nobie, gure ancestruen barneko energia okanalizatzeko haien bezala janbirau, eta janbirau gordinik, eta daukie, aragisa, esne gordina, eta mantekilla ez da gordina, imaginatu ez dakitela dela. Eta tipo honek tokon kontu duten, non esaten zauen, aragi gordina jan baino lehen, obiena da guztia temperatura ambientian hainbat ordu, porque bigunagoa da. Ai, guazen, eta Bueno, jaborez. gauzatxo bat izan hau entzat, eso, badakitzu eta gola gauzat ditzen dela evoluzioa. Ez dakite? Claro, egia da! No, gure ancestruen bezala fanbigare danok itxasora igeritan, porque ya está. Ez, imaz, bakteriak eta hola aldatu egin dira gure barnean, osea... No, porque ze izan die 15.000 urte de nada, zeo ze gertauko da. Mira, sinceramente, bueno, esto te salgo. Ai, hau da, selekzio natural. Ez iba a decir, o sea, hau selekzio natural. Jarraitu hori egiten eta, bueno, ikusiko dugu. Egian. Que te gusta, Que jode, beti kartela, pues... Venga, neba duzu gaur eraman aldi dazu kartzelan. Bueno, eta efemerideak esaten alditu. Bai, Venga, zira. guazen itoira, dale. Bueno, gaur da, liburutegien nazioarteko eguna, vale? Así que jende hori, aragin irakurri dezala liburutegi berdak ez zer den, pues, bueno, ez dakit. Gaur da eguna, igual da, komeni zaizue, gaur liburutegi bat bizitatzea. Oia. Bai. Baita igual... Ina apunte batzuk bustinakin paretan, intzaik. Apuelka, eta gaur ja, pues hori, liburutegia. Hora. Perfecto. Gero baita ere da, beste, eski nola ez dituan apunteak ekarri, astu egin zait. Baina, okosunez kristoneko memorixa. Alzheimerraren eguna. Ez. Horreitu egin da. Abitxu! Da, aldaketa klimatikoaren kontrako eguna. Fijate. Baina, Rajoyren gurruak esango zuen, gaurko eguna ez da existitzen. Aha. True. Da, kontu kontalai bat. Baina, hau da, como pobreziaren kontrako eguna, pixka bat. Jarriko gau egun bat. Jarriko gau kalenda isuan, eta huia, ja. Bai, eta gero moztuko gau flekillo. Kama, eta ozono kapak ingo gau. Birtziklatuko dugu egin horretan. Hori da, jarriko ditugu kartoizko pajitak plastiko batzuen barruan, zumuetan, eta ez da. Sartuko dugu fruta eta barazki guztiak sartuko ditugu plastiko biodegradable barrean. Bai. Eta jazta. Eso. Galdera zital bat inbitzuet. Rezilatzen zuen zuetxean? Bai. Zuk? Ez. Bai. Ez que den laukostuak entzen dira. Nik da giztik ateot, baina gaizki. Nik gaizki birtziklatu dut. Bai. Porque daukot... Eta plastikoan ahazten. No, nik daukot arazo bat. Venga, Maider. Ez que ez dakit ongin, ez dut ongin. Hori zaila Resto da. eta plastiko? Bai, batzutan eta... Plastiko da, plastiko. Zenbat dituzue, zer bizikleten zuen? A ver. Lau behar dira. Hori. No, ni ditut papel... Bost dira. Vale, vidrio. Organiko. Ah, no, baina vidrio... Portxa batea. Nik itxeot vidrio orgánico, papel cartón, envases ligeros. Han resto? Eta resto. Ez que sartzen duzuen el resto, en el plástico. Organiko da komposte egitekoa. Ba ez, ba ni botatzeot, no, baina orduan ondo itxan dut. Resto? No, botatzen dut, erratza portatzerako txustia, organikora botatzen dut, hori da resto. Bueno, hori da resto. Bai. Hori ez da... Eta plastikora botatzen duzun guztia, seguro parte bat dala resto, nire kasuan. Hombre, baina ez ditxu garbitxu behar natillak, eta bota organikora eta gero bota natillen totia. Eta atun lata baita, ere zeko zaten da? Ez do jaten atun latan. Ez do jaten atun latan. Jende esportina, zuzenean. Hoi da, fatena sondartzara makilo bat egaz. Baina, orduan itxendo dana da, restua birziklaut organikoa ez, porque daukan adazua da, poltsa organiko putiek ez dabiela esetako balio. Bai, Orduan, organiko. baina apurtu itxandia. Claro, Eta zukua daukate. Bueno, es que guaten ez di kutsatxoarekin. Hori da, kutsatxoa dago. Ez dauko kutsatxuik. Mankomunikatean egin zute doa. Ba, familianaz eskerrik asko porque ez nekien. Desinformazio asko da, birziklaperaren inguruan. Ez da publizitatea, baina... Daude kanpaina bat egiten, eske ni konturatu naiz gaizki birziklatzen dudala. Nire etxera etorri direnean, gainera oso mutiko majo eta guapo bat, bueno, maskarillarekin joaten zen, baina eta oso majoa, eta bueno, emaz dian panfletito bat txartelak implantatu bat dituztelako. Bai, ja egin dituzte. Bueno, txartelan oraindik ez dituzte. Ni txartela daukat, Claro, txantrean. Bueno, gero horreko. zentruan, ba, txartela. San Juanen bai, eta San Zelaien ere. Bale, arrotxapea eta txartelan tokatzen da Oraindik ez? Ah, bale. Azaroan. Nungo, arrotxa? Ez txantrean. Baina ez zara txantreana, ez? Bizi zara txantrean. Ez naiz pijurramakoa. Ok. Baina nera, mona zen txantrean. Bueno, Venga, ba. txartela buen asuntua, kanpaina
Eske txantrea egin genezake sekzio bat txantreari buruz baita ere. A ber, badago bat egiten bideoak auzoi buruz, Bueno, bilatuko dugu. Jarraitu programa... Bigarren denboraldian. Bigarren denboraldian. Orduan, txartela, etorri zen txartela matera, eta etorri zen panfletito batekin, nola agertzen zen... Fíjate. Nola birziklatu. Eta gara, nikirekin nuen, zen nuen, jode? Ezi egiten dut. Ez daukot ideipez? Ez daukat ideiarik, Osa, ebizko eta plastiko tetrabrikta dena nahazten dut. Bai. Ulia, organikora. Ule teñirua, restora. Bazenekien hori? Ez que Ilea zen. Ilea? Ilea. Asaskalak, organikora. Asaskalak pintauak, restora. Hori da. Ez que nik ez ditut pintatzen asaskalak. Eta Ilea zaiterortzen. Fíjate. Ez zaiterotzen zaborraren gainean Eta nagoenean. hilekoa, hori da guztuera labera. Gutela taza bat. Hoi da, Bai, izan fideuetan. daiteke, baina hilekoa baita ere da oso ona. Landaren dago. Bai. Ai, no me seas hippie. No, nik ez dut egiten. No me seas hippie, me encanta. Hola, Ana Lindane. Kartura nago zaitute. Bai. Hippie jam. Nik ez dut egiten, ematen ibiskat nazka, baina odola komposta egiteko oso interesgarria da. Fíjate, hori da gordina jalean dietako ezaugarri tronkal bat. Nahi gilekoa gordina jan. Ez dakigu gordin jaleak nahi daben edo ez. Ez dute, ez? Ai, normalan, no? Ai, gilekoarekin zaude. Nire ez inoz gertatu, baina eske zut ez da galdetzen. Niri bez. Inoiz. Ez zuri ez da ere. Ez da koinzidiro. Bueno, jarraitu dut. Venga, ba. Gaude gehiagoz berri Ilekoa jatean eguna, bai. Bale, gaurko gumatan bezala, 1988an, Nintendo Super Mario Bros. 3 kaleratu zuen Japonen. Suezetan jokoa? Mario Bros. Itzegin giruen beste egunean horren buruz. Zue champiñoin jokoa. Pues justo, Juegazo. nola jate ditu zeta magikoak, sisa magikoak. Juegazo. Bai. Pimpa begira, abere jaten duen baton bat. Janda bat, ja. Epa! Oia ozto bat. Bera, ja da. Batial. Bera, horrekin egan egin modu. Horrekin egan egin modu. Bera, egan egiten dago, bidaia. Voy a volar. Beste egunean Behitxu zatea. autoa gero hartu zuena. Bai. Horre, Honeta jolaztena izan. Jesus. Hortzak dirudite. Eta zein ja zure Super Mario 3an inguruko reflexioa, aparte las setas? Pues hori, eske olako jokuekin nola ez gero gazteok Adoktrinao. olako droga motak frogatu nahi izana. Eta komekokos asuntoari joko horrekin ere bai, esaten zuen... Pastillas? Pastillas? Ez, eske horren ez banago oker, uste dut, igual inventatzen ari dut, baina... Venga, baina zein importante. Komekokos jokuak sortu zuenak, onorbaitek, olako... Bai, bada honorbait. Komekokos ari buruz etzen zula. Eskazakit, euskaraz ateratzen zaidan. Aurrengo generazioko gazteak, egingo zutena zen, ez esango terdaraz, eta gero itzuliko. A ver, ¿cómo estamos? Venga, dale. Comerán pastillas en oscuros callejones mientras escuchan música electrónica. Hori da Komekokosen argumentua. Baina hori da pixka bat, nola ditzen da, Juri Gagaren. Jango dituzte. Leku ilunetan, tekno musika entzuten duten bitartean. Tekno elektronika. Hau da pixka bat, nola ditzen da, Robinson Crusoe? Ez da ditzen. Ez daitaderatzen historiaren, daukat historiaren, baina ez daukat historia oso. Baina eske badau tipo bat dala abadia, dala Elisako pertsona bat, Mexikon, bere karrera osoa esatutzen dau, bere izena da, entre Juri Gagarin y Robinson Crusoe. Hortik dau bere izena, baina esatutzen. Eta hauko izan oso arraro bat, eta dedikatzen da, itxen como ponentzia eta diskurso hauek jolasen inguruan, esaten satanikoak diela. Ez que jatuten bere izena. Hau ez dela pertsona bat sataniko... Vale. Eta guztot ez daukala zer ikusirik, Vale. Igual oker nago eta... Ez que tipo hau da, en plan, Yu-Gi-Oh-ko karta bat atzen da, esto es el símbolo del demonio. Ez, rollo... Vale. Gustatuko litzateke, beste un batean, baina esker etorri zitora inburura. Izango da
horietako bat, ez? Etorkizuna hori iragartzen duena. Malamis Fuster. Hori da. Mujer ciega predice el coronavirus. Tuitero hori @Nostradamus en Twitter. Déjame un like. Bueno, equipo, guazen berriekin. Femenide, Abuela, leche, menos mal zarela prestatu lan imai, verdad? Bueno, ya, usted, bueno... Gaur sudur horrein especial efemerides, emon. Poliki bueno, efemerideak. Mila bederatziron dago, eta bederatzian, urriak 24an, eso se tratatu zen, ez? El día contra el infarto. Hori za. Nueva Yorkeko bolsaren kraka gertatu zen. El 29. Da, osteguna zen. Ostegun beltza. Ostegun beltza. Edo ostiral, porque da Black Friday. Ez, zen ostegun beltza, baina... Uste dela osteguna, eh? Bai, no, el jueves negro. Black Friday da azararen 25. Bai. Eta, bueno, No es que te he dicho, eso va a ser de jatela. Jarraitxu. Jueves negro. Ustutela ostirala. Bai, crack. Osteguna, joder. Ya está, bolsa, pikutara. Menos mal azkenengo programia. Eta ardun, badago mito bat ez dakit entzun duzuen, esaten duenak, ejecutibo eta bultzan lan egiten zuen jende pilo bat. Suizida insala. Mito mis cojones, te diré. Bai. Bueno, a ver. Bai. Nik egin dut investigazio lana. Vale. Hartu ditut nik nahi ditudan iturriak. Bai, hortaz. Hau da nire interesetetea. Egin behar den moduan. Eta, bueno, esaten dutena da, egun suizidiotik 4 bakarrik izan zirela, egun horietan honekin zerikuria izan dute. Vale, bueno, 4 ya badira, Osa, bestiak kointzidru zeban. Kointzidruz, bai. Eta gainera, claro, zegoen batek esaten zula, egun horretan kolari barzenun leio bat libre aurkitzeko. Leio tibotatzeko, hori zen, bai, talio bat entzuten zuen hortikan. Alkilatzen ziren balkoiak Pamplonako plazan. San Ferminetan bezala. Bere buruaz beste egiteko. Eta hartu esatut, joder, igual, abestia honen inguruan, ez du ezan abesti, bueno, igual abestia honen inguruan hitz egiten du. Ostia. Ez da posible izango. Abesti bat hitz egiten duela, honen inguruan. Aberda pentsatzen dudana. Abesti bat gertera historikoenen inguruko abesti bat badago. Da abesti historiko bat. Eta abesti honen bersiño bat badago Rupoleaz. Tau da, las ipurtarges. Hori da. Eman. Jo. Hau da. Man Hey, man! Wall Street. Wall Street. Wow. Hombre, utzi duzu azkenengo efemeridea hau erenerako, Bai. Esan biot, komediaren lehenengo mandamiento bat dela, komedia da tragedia gehi denbora. Eta honek ditxo ja, urte, así que ya. Esan behar dute, videoklipa. Ezin dira, ja, videoklipa oso ona da, la verdad. Oso artistikoki. To go. Asko zuen. In the Wall Street. People from the windows is killing yourself. Killing themselves. Aleluya, killing themselves. Hostia, okartzen modukoa da. Hau bada. Bigarren denboraldia kartzelatik grabatuko. Bizirik, ja. Bere buraz beste egin ez dutenak ere daude bizirik. Komedia da tragedia gehi denbora. Eta gauza zan behot, Netflixen serien número 1a da gukin gauen txistea baino jodidu haua. Así que, a mí que no me paran Dios. Damer ez duzu ikusi? Damer? Bai, ai venga, perfecto. Netflixek jau serie bat dala, serie número 1 izena Dahmer, de Jeffrey Dahmer, el asesino en serie de Wisconsin. Número 1 non? Netflixen, da como el Juego de Tronos, da biopic bat, tipo batena, zala hiltzaile serial bat. Ta hiltzaile horren biktimen familiak bizirik da zondion, eta da biti esaten, egon zeiki egeldi mesedez. Ta tipo honen asesinoan aitxa pronunziau da, en plan, ez duzatzu eskatu baimenik, atera duzu informazioa baimen gabe, zabitzien niesemia usten
como de incomprendido místico, en plan, wow, también tenía sentimientos. Badau jendia, haien umia Halloweenean tipo honeaz disfrazeta. Mesedes, o sea, atera bigau José Bretón el musical. Bai. Competencia itxeko, porque es que se hostia gabetz. Ezin da. José Breton Starter Kit. Bai, Jose Breton Starter Kit. Ez dago ondo. No, oin jasatuko gara kartzelan beretan. Ez, un puente, José Breton. El musical. José Bretón sobre hielo. ¿Es que? Sobre hielo. Anda ya, anda. No, baina egia da, osea, ari garela ja, osea, muga bat pasatzen, ez? Jode, baina guk eskatuak honengatik, eta... Ja, egia da, badago jendea da, bala, ez que nire, asunto hauek batzutan... Gure da solait horrekin konparatzen. Bai, egia da. Bueno, itengo dugu José Breton el músico. Ez, bai, ez dugu batean. Guk prestatzeko... Hori da, guabitzen preparaten gabitzen proiektua. Sekretua noixa, ez da, gracias a Dios. Hori da, nahi otuzi klaro audientzia da, hori da, gaizki dagoen zerbaiten adibide bat. Bai, Porque ezin zare izan ambiguo demoraldi hauetan. Gaizki dau, asesino serialen homenaiak itxea. Frozen, osea... Ez dugu gehiago fronte, burnt. Ez dugu aterako burnt musikala, ez dugu. Asi gehiago programakin pasau dia 40 minutu ya tesgara, sí? Macho, maitia, guazen berriekin? Venga! Yeah, let's go! Vale, lehenengo berria. Bueno. Hau da, ja, aldaketa klimatikoaren kontra, ez? Denegurian godenez, boxeko kide batek esan du, oie, pobrezen aurkako eguna, eta hori, igual lotuta daukatela orduan, oiek, kalean bizi diren oiek, eta hotzez hiltzen diren oiek, oie, pues txiko, pixkat berotzen baldin bada mundua, ez direla hotzez hilko. Oso ongi, José Urriola, Juan Francisco José Contreras, Cristina Infección, Bai, Francisco José Lumbreras. Esan bitxut, esan nahi que gauzatxo bere bat, esan bion lehenengo gauza da, ezin dut gehiago, neaz? Menos mal da azkenengo programia. Eta esan bian bigarra gauza da, historiaengatik asko ikasi daitxekela. Porque honek gorazte usta asko, María Antoinetek esan zauen, si el pueblo no tiene pan, que coman pasteles. bai? Esan izan omen zauen... Falta de pan, buenas son tortas. Oixe esan zauen, María Antonietak eta herriak esan zauen, abitxu ze graziosan eskau mostuko zaulepua. Orduan, esan bihot, ez esan gabe, esan bihot, historia oso aberasgarria dela kulturarentzat. Eta beratik ni orain gogoraramen hau eukiteak oso posi jartzen dago. Bai, ez dut zerikusirik? Ez dauko zerikusi, baina da, nik posteko goratu jadan zerbait, porque honetan konzentaten banaz, botaminaz buruti bera. Claro. Tarduan bai ez da. Ba ez dugu egingo, Raining Man. Not anymore, bai. Bueno, pues tipo hau, ez da hau esan duen gauza bakarra, baita ere, pues, txiko, atera du bere Casio, azkeneko generazioko Casioa, paseatzera. Bai. Tío, moderno, que hipster. Guazen ikustera, bai, oso hipster, Oso hipster da. Oso hipster. Gainera beltza. Eta esan du, begiratu nire Casioa, ni ez naiz, oietako, Opresor. Bai, opresore bat, non nire soldatak asatzen dut ezakitze kotxetan, ezakitze look eta Prada poltsoetan, nik Casioak erabiltzen ditut. Bueno, baina asuntoa da, hau egiten duela Yolanda Díez lan eta... Porque Yolanda Díez arropa jantzi da. Porque Yolanda Díazek arropa jantzi zuen behin, eta hortaz, bota bihotzagu ladrillo bat kalera. Guazen ikustera bere luka, eta bere luka pixke bat kritikatzeko atzan du bat, ni ez naiz horietako bat, ez? Yolanda Díez badoa komunista bezala, ez, esaten dutela, eta jantzen du horrela, eta hau ez da, ezin da. Es tu ministra comienza la que viste como una diva. Que no puedo más. Es que gorroto política. Baina itxoin. Es que sí, ha quedado gehiago. Kakatu duela, ze guazen Casioko argazkira berriro ere. Bai. Es que badago detailetxo bat eta jendea kontratu du hau congelar encendido, kentzen denean. Bai. A ver, guazen jartera... A ver. Congelar apagado. Ze izango da. Twitter for iPhone. Twitter for iPhone, ez que asunto da Casio bai, baina iPhonea ere bai. Badakala, baina iPhonea da bigarren eskukoa top mantakoa. Seguro, Batman. Da, orsagarri birziklatuetakoa egine. Market, bizikletera. Biodegradablea. Seguro. Ez doka koltanik, ez da. Seguro. Gorroto. Ez gai inor iPhone hori egiteko. Gorroto politika.
Politika azkenengo amarga honetan bilakatu da txerrikorta bat. Eta ezin dut gehiago. Eta hoia 15 urte barruia gertzen zen Twitterren non zu ezin zinen eskerrekoa izan eta bizi. Ezin zinen, porque eskerrekoa bat zinen, eta zaukotzun behin argazki bat kanpoan afaltzen, pero que hipokrita de los eta ezin jot. Eta badago argazki bat, que ojalá ekartzia dala, como María Antonita, bitxu berriro be, María Antonita demoraldiko como nekasari gaixo bat dagoela, como enkorbo hau esaten, ez dut uste bizitza oso justoik denik, eta diatzen María Antonita eskin bat egitea esaten, bueno, zuk erabakitzen zu lanian egotea, zu jakingo zu, no, ezin dut! Gehiago, honeaz, ezin dut. Eta gainera, beste gozat, ezin dut, soineko hori oso itxusea. Bai, oso itxusea da. Betaurrekoa guztoko ditu. Betaurrekoa oso bolitxa bia, baina Jolandak baditxu look obiauak, ez ditxu dana epaitxuko, porque me la trae floja. Baina eske, hau da, como un vestido de mojigata. Hau jantziko zaben Victoria Federica, edo zin egunetan. Osea, hau ez da! Osea, nahi duteko zi, Yolanda Díaz baten kongresu putora bi pezonerekin como sua botatzen dituztenak, edo olako zerbait, eta ja jendiak itxeko gauzak. Baina honeaz, ziematea unia izeba. Bai, look, nahiko normalito, ez? Nahiko normala. Eta, bai, nio gilaro esterola joaten naiz, eh? Nahiko normala. Baina, neska, hemen gauza da beti, osea, eta gainera boxekoak, bueno, boxekoak ez dituztela emakumeak gorroto, bale, zen beren filetan badituzte... Emakume guztiak, ez? Ez, badituzte emakumeak ia hain baliogarritasunak gizonak bezala. Bai, hori esan dakua da eurek, bai. Gainera emazteak dituzte, alabak, hori da. Eta ez dituzte emakumeak gorroto. Baina gauza da beti, da zerbait puntuala, emakumeen gorrotak dituztenik. Baina beti emakumeen lukak eta lako, gatik komentatu behar dute, ez dakit... Eta ez di homofobak, porque denok laukia... Ze esango lukete? Esan edo. No, porque traje horrek die 6 euro baro, eta... Fijo da. Traje hori merkadilloan. Traje hori da Primark en la sección política de derechas. Ez da ondo. Niños, política de derechas. Adultos, orden honetan. Pero flautas... Primarken perro flauta. Bai, badago, beste moda. Vale. Ezin jat. Claro, ez bezala joaten. Claro, egia da. Claro, zuk erostu da zu bakarrik rastro berzekila bat. Pero flauta. Eta... Nina, zenez eskerrekoa, itxot nire arropa guztia eskuz kalamoarekin, eta gero sobretan jatena erre itxot. Eta iepo botatzen duzu, garrikora. Botatzen nire kalamo landaretara, horrela arropa gehiago gitzeko. Eta egun batian goze banau janeiken arropa. Claro. Dana pura fibra natural. Estela edan. Eta got una flora intestinal que flipas. Qué guai. Flipas, me cago. Hori da ni txakurra bezala, ez? Jaten dugula galtzerdia eta gero itxe daukaka un ovillo dela. Claro, bueno, ia egin behar dugu gakuntza. Azkenean bota zuen galtzerdia. Ai, ene gaixoa. Baina azkenean badaukazu txakurra? Ez da nire nahiaren txakurra. Galtzerdia izkurretik? Bai. Ikusi zenuen? Osea, nik ez baina nire nahiak zidan galtzerdia bota zuen. Ja, lasai, familia, galtzerdia bota du. Ez baina ego gakuntza egin. Hau interesatzen zait, osea, gero tripan hori... Dekomposau inzan. Hori da, ditugula, ez? Asateratzen? Horregatik ebakuntza egin behar zuten. Ez delako desegiten. Pasak ezen galtzerdi bat eta aurkitu zuen umea bezala jartzen. Ja, ¿está en posición? Ez zioten zesariarik egin. Claro, pentsabat momentu batez, galtzerdi bat ipurdixik kabirutzen da. Eta gero pentsabat, gero pentsabat, ezin duzu konparau giza ipurdi bat, txakur ipurdi bateaz. Baina gero pentsabat, ez dut nire demuria galdu behar, pentsatzen, ze kabitzen dan edo ez txakur baten ipurdixik. Orduan, ya está, que puta mierda. Bai, eta horrela denez, guazen... Pues otra puta mierda. Venga! Guazen! Bai, kalkazar bat eta bere familia guztia. Hemen dago, Ipar Korean, burutik jota dago, azkenengo emanaldia. Telebista hori ikusten dago, ja, oitu egin nahi dira. Ondo, hobeago ikusten da. Telebista de justa, tremenda, 8K dago hementu. 8K, hostia. Ikusten da berdin, baina badago gauza bat, eta psikologian ikasten da, gero eta gehiago ikusten duzunean zerbait edo norbait, eta gero eta kariño gehiago hartzen diozu. Bai, gatatzen jatien nobixuakin. Zure nobixuakin? Gatatzen nobixuakin, bai. Berdin da, ukitzen dauen efektu danak pasatzen dira. Bueno, esan bihot, se ha muerto la reina, qué pena. Horta, ingleses,
La reina ha muerto. ¿Quién más? Ah, no. Eta ondo, inbigau gure bukaerako... What a pity. What a pity. Bai, inbigau gure amaierako kapitulua, eta... Porque amaierakoa da, porque ya está. Porque berreiztau programia, mesedez, baina itzin beste gauza batena, porque no puedo. Ea beste batitzen. Eta hau bukatzeko, inbigau, inbehar den modu bakarrean, dala jende hau guztionetatik aukeratzen Meghan Markle dukesa de Sussex. Por favor, Bai, noiz aukeratuko du Meghan Markle. Nola irtengo gare dinamika real honetatik, ez bada Meghanen bidez. Meghanek badaki irteera toki honetatik, eta galdetuko dugu gaur. Bueno, pasauko gara lehengo argazkira, ikusiko Meghan, eskontzan oso posik dukeakin. Meghan da, como gure Letizia moduan. En plan da, familia realian sartu dan pertsona bat reala ez dana. Ikusi duzu barkatu, Bai. Letiziaren azkeneko bideoa. Bideoa. Ematen diote eskua, atzen du. Dame la mano, como a un hombre. Bai. Tipo, como... Uste dut dala, Bai, ikusi. Da turbio. Letizia, sacándola. Bai. Gaixoak behar zitula, masaje oinetan eramaten dituen eta koinen gatik. Hori ulertzea dut, Sufrimiento. Hori ulertzea dut, gaixoa. Baina, bueno, no ulertzea totalmente. Baina, nik usi noen bideo bat non zauen familia real guztia Elisabaten eta santiguatzerako duan Letizia esaten zuen. Tarduan, ez haben itxan. Baina oso politxa. Eta gaur horri buruz itzegin bideo figura extrarealen inguruan, porque Meghan hori da. Nire informazio guztia aurkitu dut munduko iturri fidagarrienetan. Wikipedia. Porque sartu naz mamaslatinas.com deituriko web horri baten. Kematen dau norbaitzen aitxan telefonoko historialian agertuko nan zeo zer. Baina ez da. Da super iturri fidagarri bat. Es que nabila albistia irakurtzen, eta de repente agertzen da azpixan. Más información en mamaslatinas.com tan bueno. Vaya gazdenok. Baina gazdenok. Eta Meghanen inguruko berri guztiak beti fenomeno honen inguruan, da saltado, baina bueno, hau gero dato. Two queens. El asunto es que Meghanen inguruko berri guztiak dira oso onak, porque bera dabil gure ametxetako bizitzen, porque da familia realekoa, baina hau ez da egia. Porque familia realekoa izatea, Puta da. No, de puta. Familia realekoa izatea. Jaiotzen zai daukotzu bizitza india, daukotzu pagia, izan zeike... Ni usteot punto problematiko. Baina nik usteot familia realekoa banintza, eskuinetako izan nintzala. Bai. Porque es lo que hay. En plan, beti esaten dau, beti jendiak esaten dau, no, diruakiko bano, iguales, porque principioak ordaz. Baina ya, familia saltzen bozu, en plan, zure familia bada arasua, egon bizar familia alde. Baina da problematikoa. Hau da oso problematikoa. Eta ez gauza gatxik ez da bidatu behar. Asuntua da, familia realekoa izatea oso ondo dago. Familia realetik dagoen pertsona izatea eta familia realeko pertsona batekin eskontzea da kriston putada bat. Da lan oso gogoro bat. Porque egon bizare, kristoneko mierda honetan sartuta. Hoixe da, eta ez daukatzu honen alderdi honik, porque Meghanek ukiditzu kristoneko bapuleuak, porque lehen da bizi, bueno, gero hitz egingo protokoluan ez da, baina hori. Eta daukatzu alderdi txar guztia, da daukatzula kristoneko ojo publikoa, zu jarraitzen zoazen edonora. Eta hemen sartzen gara protokolo realean. Dala kristoneko puta mierda bat. Meghanek ukiditzu eskandaluak. Lehen da bizi, txuria ez izateagatik. En plan, ez ditzu balore inglesen ezagugarri nabarmenak diela como azal txuri-txuriau, como zainu urdintxuekin, como potoluekin, eta ez ditzu aginak marroiak. Tarduan, ez dauko ziudadania... Gaizki dituzten hortzak ingelesa. Ez ditzu hortz marroiak, así que ezin dau ziudadania inglesera optao. Ezin dau, hori xera. Ez dauko eskorbutua, así que ez dotzi emango nazionalidadeik. Nire esan zidaten behin, inglesa ikasten denguenean, eta nire azentuak ez dituen oso ondo kontrolatzen, nola ezberdindu dezaket ingles bat amerikana batetik, baiatu dizki oso hortzak. Bai. Eta itxua basea... Hombre, ni es que amerikanak dituzte txuriak por demás, o sea... Bai, plastikozkoa. O sea, ez da... Antitesis. Ez da txuri natural arroio de... Da urdina. Eta oso ongitzen dituztak, ez que... Txuriketa bat egin dut, ja direla neoneskoak. Da urdina plastikozkoa, bai. Ez nivel bat, bai. Ba, bueno, protokolua lehen da bizi, ez daukatzu ingles itxura. Por qué? Pues esa guapia, qué pena.
Bigarrengoz, Mira, hortzak. emate ditzu besarkadak, eta hemen dauko urrengo argazkia, non besarkatu zuen Beyoncé. Eta egon zan eskandalo bat, A ver, hor dago, errein ni Beyoncé be bai. nik zurrupatu nizkioke. Titkuntak. Hori da. Bai. Titkuntuak edo oinak nahi duena. Berdin Bere da. aukera. Hoixe da. Eta egon zan eskandalo bat, porque hau baino lehenago, egon zan como ministerioko asunto baten, eta bera presentau zauen emakumia, eta hemen zuek guztiokin Meghan Markle, eta fanzan, eta klaro, kanporako bidean, eta Meghanen barrurako bidean, fanzan eskua ematera. Eta Meghanek besarka bat eman zotzen. Eta duan, izan zen pixkat kaotikoa. Kongresuko tipa bat, No. Hau baino lehenago, egon zen eskandaloan, non eskia fanzan eskua ematera, eta Meghanek, eman zotzen besarka bat, eta jendeak esan zauen, esala protokoloskua. Como me la estás liando, Megan. Eta orduan, eman dut besarka da, kongresuko tipiei, Beyoncé, neska txiki batei bedai, eta auki ditzu eskandaloak honengatxik. Eta en plan, oingoz, bere kurrikuluma da, oso gaizki dau, bere egotia familia realian, porque da oso guapia, eta besarkatze ditzu emakumeak. Orduan, sin más. Gero bai egon zan, egu berri batzuetan, bere familiatik hau izan zen, bere Brexit txikia baino lehenago, egu berri baten nintzabien Meghanen familiakin, erreginaren familiakin izan beharrez. Eta hor egon zen kristoneko ostia. Eta azkenik esan zaben, behitxu ja, kantzaunaz. Berdin jat, zuen abra zuen asuntua, zuen protokoloa bedi. Esan zutzen bere zen arrai, berdin jasura ma, berdin jasura ma, utzi dakian. Eta familia gare. Ingelesataz daiko. Wow, poliglota. Barkatu. It's gonna happen, yes. Eta zen, bagoaz. Bitxu, zabitz flipatzen. Poliglotismoakin. Ez da, erreginari buruz, eta bere familia begi buruz, eta jarratzen du txip. Eta bihurtzen da bilingua. Nagoela asuntoa askotan, bai. No, baina nahi do jakin zezan bizinun. Orain ja, moztu naiz. Bakarrik pentsatzen dut inglesez. Ba hori. Bai, esan behar nuen, hilko da. It's gonna die in a week, yes. Eta hortaz, azkenian, separau zean. Eta inzabien nire ametxetako gauza bat, dela, en primer lugar, el pequeño Brexit andar por casa, fanzien gelditu ziren guztiz atzamiliatik izan zaren bitxu goiaz estatu batuetara. Ondikan gare erreginaren como simpatizantiak eta maite ditugu baloriak tal, baina goiaz, eta gonsan Opran komentarista guztia, eta ni pentsabot, ni langile moruan, lan gogor bat duen langile moruan, nik eukiko banu aukera, esateko, entzun, ni tokionetako balore guztiak errespetatzen ditut. Eta tokionetako parte izan nahi dut. Baina familiaz nire etxera. Eta familiaz hemendik kanpo nire maitalearekin, baina superondo gazutan eta jarra ditxu gero komodanakin, porque jende ez da pobre bihurtu. Ez da pobre bihurtu. Egin dute oso ondo, ez da. Horregatik. Eta usteot, Meghan Markle pertsona honek aurkitu dauela familia realia egoteko modua sufriru gabe. Noski. Eta kristoneko... Pasatu du, ez, osea... Tramite guztia. Hori da, tramite guztia. Por el arco del triunfo. Privilegioak mantendu ditu gutxi gora bera. Eta... Esan bidau, Guztietaz paso egiten du. astean irutan agertu bida telebizan esaten God Save the Queen, eta gero bestean nahiak kalera. Eta kristoneko admirazioa opa diot emakume honi, porque da erresuma baturako guapuegia, kariñosiegia eta inteligentiegia, eta pirauina. Eta honekin anunziau nahi dut, nire funtzio real britanikuetatik ospa egingo dudala, baina oraindik daukot simpatizazio guztia erregilearen regimenakin, porque nire benetako lanian ezin dutein. Baina honetan bai. Así que bueno, nire izan analiziuz da? Hoixe da. Hala, urrengor arte ez, porque ez da egongo. Bueno, equipo, pues ni bukatu nahi dut programa hau ospitalei buruzko berri batekin. Pues hala. Ze hasi ginen ospitalei buruzko horitu zarete aputatutako hanka hori, gero ez dakit zer, badaki zer, ez? Fascikulo Hombre, es que gure enpresa ya... egina dago, Ya prestatzen ari gara. Mutiladi mutil. Pues, Bai. mutiladi mutil, egia da. Mutiladi mutil Bueno. dagoia akzioetan. Ba, gauza da, euskal ospitaletan oso gauza arraroak gertatzen ari direla azken bora dauntan. Anda. Eta azkeneko izan da, tipa bat ezakiten entzun duzuen, baina asteburuan edo ostiralean. Bai, tipa batek jarri du ospitalaren antzeko zerbaiten arropa, sartu da ginekologia, hartu du haurtxo bat, eta eraman du. Flipas. Eraman du bere etxera, niretzat. Flipas. Eta, claro,
Bisu eman zuten gero gurasoak ez zelako agertzen aurrez dakizer, jarri zuten protokoloa, joan ziren bila ez dakizer badakizer, kamerak hartu zuten irudi bat, hemen da tipa eramaten aurra poltsa batean. Tipa konturatzen da, bere atzean dabiltzatela, eta utzi zuen aurra beste auzo bateko, pisu bateko atarian, timbrea jo eta ospa egin zuen. Pelikuletan bezala. Pelikuletan bezala, talkoan. Biblian bezala. Tipa agertu zu. Pelikulak. Claro, hori da. Ez que nik ikusi pelikula ez dut irakurri Biblia. Nabil itxoiten pelikula gotetzea da. Bueno, benur da. Pelikulas, liburuak, horrelakoak. Pues aurkitu zuen. Oixe. La vida de Brian. Qué guay la vida de Brian. Zingen honan da la vida de Brian. Ikusiko dugu egun. Ikusiko dugu. Bueno, pues tipa aurkitzen da hor txiki batekin. Imaginatu, zure etxeko ataria ireki eta hor, bebe. Nik uste izango nagoen... Zinez. Bueno, zure, badeki guztien egin zenuke. Ez. Nik uste izango nagoen... Nik benetan uste izango nagoen Mesias esola. Bai. Ez que, teoriateko, ez que... Ni zabalduka dauke... Ikusi, ni daukot bi pelikula. Ditut bi Lehenengo, ni daukot bi pelikula. Ikusi zuen Kill Bill. Ez. Bai. Esan hori, da berdina. Da tipia, erizainez disfrazutak, espero izatea, como la casa de las fiestaseko enfermera sexy, como disfraz bat. Begiko partxiakin, ez da oso. Baina, pasiotik kantatzen hori Kill Bill pelikula moduan, omenai bezala. Eta gero, bigarrena, ikusi zuen El Grinch pelikula. Nire pelikula egokoena. El Grinch jaiotzen da eta erortzen da emakume zaharra bat duen etxean atian, eta haiek adoptatzen da bie eta guztiz gorrotagarri bihurtzen dute, porque die superrepelentiak. Eta hori izango nintzen ni, eukituko nuke umia eta zango eta edukauko nuke ume hori Kristo basan moduan. Zango nuke zerutik eroi zara eta zuzare mundu hau salbatuko duen pertsona. Bai. Ditut bi teoria tapat da. Da, zure teoriaren oso, berdina baina... Oinarri bera baina. Ez que da, baina al contrario. Onda. Vale, zentzu honean. Zentzu txarrean. Zentzu okerrean. Ez txarrean ez. Honek esaten du, hartuko zuela, el Mesías. Bueno, esan du Grinchen moduko... Bueno, ya... Zuk esan gazun, el Mesías. Ez da berdina. Pensatzen, atea ireki zuenak zer uste zuen, ez dut emakume hontan. Bai. Vale, emakume hau, segurazki zela talde religioso batekoa, ez sekta, Ez die berdina. Ez da berdina. Talde religioso batekoa, eta hori esan zuen. Esan zuen, bilatu behar dugu hautatutako Mesías, ez? Eta joan zen bilatzera, esan zuen, ume hau da, tipo budaren rekarnazioak izuzutenean zurteko mutil batean. Hautatutakoa da, porque hautatu egin jut. Hori da, hautatun hartu zuen, eta bapaten esan zuen, pues ez da, eta utzi zuen. Da, konfunditu naiz, peka ezen hor zen beste aldean. Claro, eta ja abandonan. Ez dau flotatzen, ez dau egan eitzen. Imaginatu. Puta mierda! Ez du egan egin, menos malezula probatu liutik. Bai, it's raining, baby. Ez dukan markaren bat, igual marka espezifiko. Claro, Harry Potteren antzera. El día de la bestia, bai. Zerbait, ez? Eta beste teoria da, emakumean egiten zula lan, Isabelendako... Esan dago mierda. Esan dago joilin jati. Claro, ez diote oraindik jakinarazi, jaz dutela adenokromo gehiago behar. Claro, Carlosek ez da behar. Eta bapaten zazun, joder, hostias. Hile dela? Nire hilabete guztietako eskaera. Ez daiten du. Eta gonzen hori txoiten da, jazta, eske, pegiratu zuen Googleen, jode, hile egin da. Eta bultatu zuen, edo zintokitan utziko dut, jazta. Eta bultatuko dute bere txera. Modu batian edo bestian nik uste dut emakumea guztiz burutik jota dagoela. Pues daude teoria ezberdinak, Bai, zeintzu dira. Ez que da, como hain marrazki bizidunekua. Bai, atipa hau, baina zituen etxean, aurra zaintzeko material guztiak, ez dakit zer, porque asuntua da berak zioela, bueno, bera presuntamente aurdun zegoen. Hau nun gertatu da? Hau Bilbon, zu. Basurton. Basurton, ez? Beste izan Gipuzkoan edo Basurton? Ez, beste izan Gipuzkoan. Baina Euskadien daude, hostia, Bueno, pues, tipa honek, badirudi aurdun geratu nahi zuela, aurdun geratu zen, eta gero, presuntamente abortu bat edo izan zuen. Imaginatu dut. Eta orduan,
sentitu zuela, abokatuak ziren, sentitu zuela, pues, bere familiaren, ez dakit, Presinua. Ez presio, ez amodio asko familiaren partetik, aurdun zegoela jakiterakoan, ez dakit zer badakizer, eta sentsazio hori mantendu alizateko jarraitu zuela gezurrarekin, que se le lió, se le acumuló, que se le acumuló, eta esan zuen, pues alio, goazen soluzio bat jartzen zuen, zei soluzioa, pues aur bat lapurtu, aur bat baintu. Ene Mira, pero es que benetazko teoria hori, que seguro dela egia, da gureak baino asko sobe. Bai. Gustatzen zaiteo, bai. Pues hau da teoria, eta atera da, aurraren tipoa, aurraren aita esan ez, en plan de tipa hau egon behar da psikiatriko batean, ezagitzer badakizar, ze badirudi utzi dutela libre, osea, ez dute gaztela, libre, ¿cómo se llama? Bajo fianza. Ez, Enajenación mental. libre, bueno, ez da, ez dutela eraman directamente psikiatrikora, eta magor kontroversia gora eta bera, dago ez dago jota. Ostra, hain kontatu dozunean hau, gogorarazi usta, en plan, como gorputza gaizki utzi dudan historia bat, que ez naben jagoratzen, eta kontauko nuke, eske da oso jodiru bat, eta como nire gertuko pertsonen ikuruko gozat. Eta kontauko zuet programan ostean, baina eski igual kontauko zuet, bigarren de modu. Utzi bideo zebo moduan. Nik uste bukatzeko horrela punto algido batean, jarri nahi dut bideo bat. Baina nire itxin Bideo bakar bat, oso... Ez hori txizu de sexia? Bai, jarri zurean... Ez digu demorarik emago aukera baizen bardu. Da, 30 segundo, nirea. Venga, dale. Azko gutxia. Ez, zuk egin zurea eta nik nirea. Iruñan egon dira... lau hanketan lasterkekin bebi eta aitak autista diren aurrak edo autismo duten aurrak laguntzeko irakasleak behar direla, baina nik ez dut, ¿sabes que tiene que ver el tocino con la velocidad? Pues berdin. Hombre, la velocidad y el tocino. Hemen das bixak, justo hemen das bixak. El tocino del cielo. Gaur lau hanketan korrika, aupa, y me parece graciosísimo. Guau. Me encanten. Se puede. Me encanta. Lógicamente, behar dute laguntza, bai, horrelalde, bai, hostia, ez dago beste modu bat. Ai, ni oso ondo pentsetan jat. Lau hanketan. Ze ondo, espeot, esan biot. Nik nuke karrera gogoan, Begira. un twister de bebés. Ai, twister de bebé. Nik esan biot, ez ditzu da ezagutzen autismoan gora berakuak oso ondo, así que espero dut, hau umientzak superdibertigarria izatea. Eta hola izan da, nau superalde. Hau olimpiadetara bidali bida. Hombre, gurasoak ez... Bueno, gurasoek hain gauza etxen dituzte umiekin aktu publikoetan. Bai, haienak ez dien umiekin bai. Baina hau olimpiadetara eruen behar da. Haiek gustatzen bajakia. Ez dela explotación infantiles. Bai, como la niña. Baita ere, kirolan sekta pilo bat daude. Pageant moms, umia hauek con la peluca y el pintalabio. Guazen basurez. Ah, tira, sekta asko daude. Sekta asko daude. Baina, Borobiltzeko, bai, sekten inguruan eman dizkizudan kontseilu guztia boria isteko ziklo hau, bale? Emango dizut azkeneko bi kontseilu bat, bale? Hauza da, sekta batean sartu baldin bazara, bai, nola atera sektatik. ipurtzulotik. Bale? Hau ez da emateko oso, albiste, ez da emateko oso konsejo ona. Zergatik ez? Porque nahi dozu sekta euki. Ja, baina, bueno, nire sektatik ez, beste sekta txarren batzuengatik, nire da ona. Nirearen gana. Nirearen gana, etorri uiez egin zuen sektatik, orduan. Nik esango izuet zer den ona da zer pentsa. Nirea ona da. Nirea ona. Hor da. Nola, utzi sekta. Bi kontseilu. Bat, Utzi? ez sartu sekta batean. A ver, Totalmente de acuerdo, tik. Vale? Tik, eta bestea da, iez egin sektatik. oso ondo. Eta hori dira ere bi kontseiluak. Ala, txalo bero bat. Buah, maite, super kontseilu. Bai, eso. Egingo du. Oso ondo prestatu dut gaur. Ez dakit nola ez zaidan okurrirula. Ja, eske beharrezkoa da esatea bestela jendeak. Bizibilidadea beharrezkoa da. Baina ekipazo azkeneko eguna, jazta, Hala, zini. bai, esan zuen behin Mario Bakarizok, a tomar por culo. Para, goaz ez? Hoixe! Hala, ale txikis, disfrutatu.